Kantua nahi dizut, eman zuri herria, guko gaitu bezaleko. Kantua nahi dizut, eman zuri herria, guko gaitu bezaleko herria. Kaixo! Oso ondo, ze hasiera eman diazu. Oso ondo, oso pozik. Polita da kanta hor, bestetik aurrelako, ez? Oso polita da, bai. Hori amak sortu zuen, edo hitza amagena da, ez? Bai, musika, irlandar musikari batena da, eta, bueno, pues, amak ezaguna zuen, eta beak letra entzun, ikastolai zuzenduta, edo ikastolai eskainita, eta hori, baimen askatu zion doinua erabilian izateko, eman zion, eta gila esan oso politia galdetu da, bai. Eta zergatik abeste zuzuk kanta, hor. Zergatik abesten deten, bueno, egia kontzertutan behin laguntzen jot, beak abesten du kanta hori, bai, nik estribilloan laguntzen jot, baina, bai, oso polita da, eta mezua oso polita da. Ikusi zaitugu batez ere amaren kontzertutan, nolatan amaren teknista eta bigarren ahotsa egitera. Ama hasi zen, 2015an zuzeneko kontzertuak ematen eta lehenago zakan beste teklista bat, Julen Alonso da, trikitixa eta jotzen du eta bat, eta zuzendu nahi izan zuen pixka bat, trikitixa mundura. Eta orduan gelditu zen ama teklista gabe eta hola, eta nola bazekin bani iskutuan egoten itzala jotzen eta hola, entzerrona moduko bat intzidan musikari guztikin ensaiatzen nahi zela eta joko dezu ez da, bai, eta holaxe, hasi izan dena. Zer eman dizu amarekin jotzea eta bere kontzertuetan eta zuzenekoetan egotea? Asko ikasten hain naiz alde hortatik, eta gehien bate bai hori beti eukidet iskutuan jotzeko, niretzako bakarrik jotzeko gogoa eta indarra eta dana, eta hori, pixkat hain naiz, pixkanaka, nire beldur estenik hori gainetik entzen, eta gero musikalki ere bai asko ikasten. Abesti bat zuzentzen zuen, zu zeunden abesti batza edo ez? Abesti batza horrekin, ni txiki xamarra nitzala, beak klase batzuk ematen zituen ikastolan, eta hor bai egon nintzen. Eta gero, ez dakit zergatik izan zen, nire adineko edo ez genulako horiten edo olako zerbait, utzi nun eta jarraitu zuen, ni baino urte-bete o 2 urte gaztegoko neska talde batekin horretan. Urteak entzan, horiekin. Behatzina, nik galdera badaka eta egikizan nago galdera botatzeko. Zemindurra motigaz. Agagoa ingozarezu, baina zu ateratzen zaizuna esan. Benetota olaz amatarita euskalegui musikamaiak handienetakoak dira esan dezakegu. Zuge agurtzeagoa nola irudukatzen duzu, zergatikero beraiek ensaiatu beharko zuten etxean eta beti musika edukiko duten edo. Bai, nik gogoratzen nahi zena behintzatola, beti izan da etxean sartu, eta aita ensaiatzen goien, edo justo ama, baina bai, egun guztia musika entzuten etxean, eta bai, egia esan dena hola gogoratzen dut,
Eta gero gainetik ikastola juten nintzen, eta ikastolan aitan kantua jartzen zizkiguten letrak ikasteko. Aita eta ama toki guztitan, baina... Bai, guztiz musika zinguratu. Babar, lehenengo, aitan gana jongo gara, Benito musika eta bine. Berakazu, anekdota edo momentu berezile Benito gamoa zena jagozu Benito edo aita esatera. Nahizun bezala. Berakazu, Benito gen apestipatekin agoritzapen polegat edo anekdota polegat. Batzen nazu, guaindik nik uste daudela, aitan kantu asko ere bai ezautzen ez ditutenak, Bai, ze aurreko batian nola bat iten eta disko guztik iratzen tituluak eta hola, eta amai galdetzen egin, eta diskoa eta kanta, ze kanta da, eta entzuten da, ez dut behin entzun. Orduan, hola, anekdota berezirik ez dakat, netzako gauza oso ohikoa izan da beti. Orduan, ez dakat. Gero, gogoratzen naiz adibidez, ni 12 urtekin edola erraunian ibili, hasi berrian itzala, eta hortxe ustez izan zela hori joke kontxa irabazizun, eta ez dakitze, eta aitai okurritu zitzaion, hori joko arraun elkarteari, edo hori joko arraun munduari kanta bat zuzentzea, eta parte hartu genuen gizonezko arraunlari guztik, amak lantzen zuen koro horrek eta nik. Eta hori goatzen nahi zatera ginela hori joko kontzertuak kantatzea, eta ensaiatzen genuen arraun elkartean, hor iluntzetan, eta rekuerdo polita da. Eta momentuan abestirikola ogoitzapen polegatekin edo edakazuen. Badazkat, oroitzapenak ez, anekdotak neko kontatu izan dizkiate, igual txikitan, igual izeban bat edo etxian zegoela, eta nik ata bat eskatzen nula, ata bat nahi nula, ata bat kantatzea, eta ama aste zitean, ata bat, ata bi, hola, kanta bat asmatzen behar, eta ize bat hortzizan, eta ez nahi du, eta aste zan kantatzen, kanta eta baten ez da, hori da, aita jaio nintzanean idatzi zuen kantua eta iluna denerako izena duela. Eta nik hori eskatzen menun nunbait eta amak hortzen ulertzen zen nahi nun. Beraiatik bizitzea edo zuken bizin modua daukaz. Ni ez naiz beraiekin bizi. Aldein. Nolako da beraien edo zuen etxea. Instrumentos dutela. Hori instrumentu pila bat, arpa pila bat, gitarra pila bat, piano zar bat, Paretetan, zintzilik, gauzak instrumentuak, ez dakizkitenak nola izena duten berez, baina, Arpagat, baino. Amak arpak, egia esan ez dakizen baditun, baina, bat haundela, bestia txikigoa, bestia metalezko sokekin, bestia nailonezkoak, ez dakizen bat duten. Hau beti egiten dut, bakoitzak, aukeratuko dugu, amaren olazen, kanta bat, eta esango dugu, nahi deguna hori buruz. Nahi deguna horri buruz, bale. Azetu. Nahi gustatzen zait asko azkenean Katmandu. Eta kostazitzaidan pila bat beha konbentzitzen kantu hori jotzeko ez dakiziatik bat taldean arregloak edo etzion konbentzitzen eta etxe hor moduik zuzenean kantu hori jotzeko eta igual da nahi gehiena gustatzen zaiten kantua edo gehienetakoa bintzen. Nahi gustatzen zait. Zena. Bera. Gainera, estribilloa zena utzela. Biok abesten dut, eta hori gustatzen zait. Emaiten dut ahots
bezala, eta hori gustatzen zait. Jo, posten ez. Eta lehenak komentatu duzu agauna. Agaunean izan zera errozabizta. Ibili nintzen urte desente, gaina ezakit 10 edo 10 igualet itean nintzen iritsi, baina 8-9 urte edo ibili nintzen arraunean guztiz hor sartuta, beste gauzik ite nola. Eta jazkenean utzi nun eta... Nola izan ziren urte haiek edo nola gogoratzen dituzu. Oso urte politak netzako, ze zan nire entornorik, ez dakit, bai divertigarrena, bai disiplinatuena, bai, iten un kirol bat asko gustatzen zitzaiana, itxasuan, ez dakit, netzako zan gozada bat eta udarak, udaran estropak eta entrenatu, eta beste gauzik ez genuen iten, ez launakin afalte atera eta olakoik ez, eta baina oso recuerdo polita dakat, eta laguntalde oso majoa geneukan hor, eta oso urte politak bezala goratzen dut. Lega gustaba jakin nahi da, eta ez zenbara kontatu esan lasai. Lega ekinak konfiantza da, zerratu ezagutza gara. Benito eta uratzen alaba izan da, eurikoak zer esaten zuten. Txikitan edo guain. Ezen edo jokatu zuten zola, Benito gana laua, Bera, esango izut nik ez dut inoiz esan, hori nik aleatea eta Benito nola, noski nik ez dut inoiz esan, baina eta azkat kuadrilan 2 edo 3 bat, jute gehan tokia, jute gehala, norbaitekin izketan jartzen, Benito nola bada? Segitun esateuela eta bai, jendia eta galderak ite nola pixkatu bezala, brankotillas. Eta hola, bai, esplikatzen ibili errala, naiz, baina, bueno, esatet, nera gita, hola, normal, baina, bai, baditut hor lagun batzuk beti gaiaterako dutena. Kanta izan halako egiten duzien lan edo hori sagatu zaila. Hau dugatzen da edo nola antolatzen dezute. Bueno, Sara eta nik eukidegu azkeneko 4 urtetan edola gure bazterrak deituriko promotora bat. Eta, gero Sara badakite bere ontzala ere bai zuki. Muxu bat. Eta, beak erabakizun bere musikako bideak jarraitzea bakarlari bezala eta baitan erabekin ere bai. Eta ni berriz bere beste alde batetik, neon, aitak disko berria atera nahi zuen, baina autoproduzitua izatea nahi genuen, eta orduan sortu genuen Kanteita Enea zigilua, eta ni hor lanean dago. Eta Sara dago pixka bat erdi laguntzaile bezala, o bai, behar deunen kontzertu batzutara etortzen da produkzioa egiten du, eta... Bilaleko liego, muxo bat, ikusia. Noski, muxo handi bat. Agur! Aio!